Bideo honetan esplikatuko dugu nola egiten diren kontroleko limiteak. Hasiko gea banan-bana. Lehenengoa, A. Limitea, ixa infinitora dijoanean, lau ixa berbiken bost, zati lau. Berdin. Lehenbizi ordezkatuko dugu infinitokin, beti egiten den bezala. Lau bider infinito berbiken bost, zati lau. Infinito berbi infinito, lau bider infinito ken bost, zati lau, lau bider infinito, infinito ken bost, infinito, infinito zati lau, ere bai infinito. Osake lehenengoaren erantzuna da, infinito. B. Limitea, ixa infinitora dijoanean, lau ixa berbi ken bost, zati, lau ixa gehi bost. Gauza bera egingo dugu, infinitokin ordezkatuko dugu, orduan lau bider infinito berbiken bost, zati lau bider infinito gehi bost, hau ateratzen zaigu infinito zati infinito, indeterminazioa. Indeterminazioa esan nahi du bestera batea soluzionatu behar dugula, edo egin behar dugula limite hau. Limitea, ixa infinitora dijoanean, nola infinitora dijoan, egingo dugu hurbilketa. Lau ixa berbiken bost da gutxi gora bera lau ixa berbi, eta lau ixa gehi bost da gutxi gora bera lau ixa. Orain, simplifikatzen dugu berbi eta ixa, eta gelditzen da limitea, ixa infinitora dijoanean, lau ere bai simplifikatu daiteke, orduan bakarrik gelditzen zaigu ixa, orduan infinito ateratzen zaigu. Hirugarrena, C ariketa. Limitea, ixa infinitora dijoanean, lau ixa berbi ken bost, zati, lau ixa berbi gehi bost. Hemen gauza bera gertatuko da, hemen infinito eta infinito da, indeterminazio aterako da, baina ordezkatuko dugu. Lau bider infinito berbiken bost, zati lau bider infinito berbi gehi bost, infinito zati infinito, indeterminazioa, bestera bate egin behar dugu. Limitea, egingo dugu, ez dugu egingo lehen egin dugunera berdinera, egingo dugu dena zatitzen bai izendatzailea eta bai zenbakitzailea ixa berbikin. Orduan, lau ixa berbi, zati ixa berbi, ken bost zati ixa berbi, zati, lau ixa berbi, zati ixa berbi, gehi bost zati ixa berbi, berdin, limitea, ixa infinitora dijoanean, lau ixa berbi zati ixa berbi, lau, ken bost zati ixa berbi, zati lau gehi bost zati ixa berbi. Eta bain bai ordezkatuko dugu infinito. Lau ken bost zati infinito berbi, zati lau gehi bost zati infinito berbi. Bost zati infinito berbi 0, lau ken 0, zati lau gehi 0, berdin bat. Hurrengoa, D ariketa. D ariketa da, limitea, ere bai ixa infinitora dijoanean, lau ixa berbi ken bost, zati lau ixa berriru gehi bost. Berdin. Konturatzen bazarete, lehenengo ariketan, hemen gontan, genuen zatiketa bat, hemen bigarren mailako polinomioa, hemen 0garren mailako polinomioa, atera zaigu infinito. Hemen bigarren mailako polinomioa, lehenengo mailako polinomioa, atera zaigu infinito. Hirugarrenean, bigarren mailako polinomioa, bigarren mailako polinomioa, atera zaigu zenbaki bat.
Orain, bigarren mailako polinomioa, hirugarren mailako polinomioa. Bueno, beti bezala, ordezkatzen badugu, aterako zaigu lau bideri infinito berbiken bost dela infinito, eta lau bideri infinito berriru gehi bost ere bai dela infinito. Orduan berriro infinito zati infinito egin determinazioa, eta orain bestera bat egingo dugu, hemen egingo dut, ere bai zatitzen zati isa berbi. Egin ziteken zati isa berriru, baino nik egingo dut zati isa berbi. Lau isa berbi, zati isa berbi, ken bost zati isa berbi, zati lau isa berriru, zati isa berbi, gehi bost zati isa berbi. Dena biderkatzen badugu edo zatitzen badugu zenbaki berdinarekin, ez da ezer gertatzen, berdina gertatzen da. Orduan, orain, segelditzen zaigu limitea, isa infinitora dijoanean, lau, ken bost, zati isa berbi, zati, lau isa, gehi bost, zati isa berbi. Bueno, lau, ken, 0, zati, lau bideri infinito, gehi 0. Lau, zati, lau bideri infinito. Orduan, zerbait zati infinito, da 0. Orduan, lehen komentatu duguna, hemen baldin badugu bigarren mailakoa eta hemen hirugarren mailakoa, irabazten duena da bekoa, orduan zerbait zati infinito da 0. Limitea, isa 0 dijoanean, lau isa berbiken bost, zati, lau isa gehi bost. Bueno, honein aldatzen dena da, isa 0 dijoala, ez infinitora. Orduan, bueno, egingo dugu beti bezala, lehenbizi ordezkatu. Lau bider 0 berbiken bost, zati, lau bider 0 gehi bost. Lau bider 0, 0, ken bost, minus bost, zati bost, berdin, minus bat. Orduan ez dago ezin determinaziorik eta ez, ja ez da egina dago. F. Limitea isa minus bostera doanean, isa berbiken bost, zati, minus isa, gehi bost. Bueno, hemen ere gauza bere egingo dugu, ordezkatuko dugu, eta gero pentsatuko dugu ze pasatzen den. Minus bost berbi, ken bost, zati, minus bost, gehi bost. Berdin, minus bost berbi, hogeita bost ken bost, eta minus plus, bost gehi bost, dela 10. Hogeita bost ken bost, hogei zati 10, bi. Hurrengoa, G. Limitea, hau ere dijoa minus bostera, baina eskerretik. Isa berbiken bost, zati, isa gehi bost. Ez da lehengo funtzio berdinean, antza dauka, baina hemen ikurraldatzen da. Bueno, hemen egingo duguna, izango da, bueno, beti bezala lehenbizi ordezkatu. Minus bostekin, ez da behar beste zerbait ordezkatzea. Zerbait gertatzen bada gero, pentsatuko dugu zer egin, baina. Oraingoz minus bostekin ordezkatzen dugu, minus bost gehi bost, bueno, hemen bai zerbait gertatzen da, bost berbi hogeita bost ken bost hogei, baino zati 0, eta orduan hau da infinito. Baina infinito ez dakigu den plus edo minus, eta orduan bai egin behar dela eskerretik edo eskubitik. Orduan, limitea, isa minus bostera eskerretik eskatu diguten bezala, izango da, isa berbi, ken bost, zati, isa gehi bost. Bueno, goikoa badakigu, hemen atera zaigu ez dula arazorik ematen, orduan hogei izango dela. Bekoa da fallatzen diguena, infinito aterako zaigu seguru, baina ez dakigu plus edo minus den. Orduan nola den, minus bosten eskerra, hemen apuntatuko dut, hemen baldin badago minus bost, hemen egongo da minus 6, eta ordua minus bosten eskerra izango da minus bost, 0,001 bat. Vale.
Ze pasatzen da nik hemen jartzen badet minus bost koma 00 bat gehi bost. Bekoa ateratzen zaigula negatiboa, bale? Hemen negatiboa ateratzen zaigu. Eta goikoa ateratzen zaigu positiboa, hogei ateratzen da gainea. Orduan, hemen badakigu infinito dela, baino plusati minus, minus infinito aterako zaigu. H. Limitea. Ixa minus bostera dijoanian eskubitik, eta hau bai funtzio bera dela. Ixa berbiken bost, zati ixa gehi bost. Bueno, badakigu lehen ordezkatu dugu minus bostekin eta atera zaigu infinito, eta orduan jakin behar dugu infinitoren balioa. Baina orain da minus bosten eskubitik. Eta lehen hemen jarri dugu minus bosten eskerra, eta orain minus bosten eskubila, hemen baldin badago minus lau, pues izango da minus lau koma behatzi. Vale. Orduan hemen jartzen badugu goikoa badakigu berriro hogei aterako zaigula, positiboa, eta bekoa aterako zaigula ni jartzen badet minus lau koma behatzi aterako zaig positiboa. Orduan kasu honetan aterako zaigu plus infinito. Eta i ariketak eskatzen diguna da limitea, lehengo limite berdina, baino ixa minus bostera dijoanean, ez eskerretik eta ez eskubitik. Ixa berbiken bost, zati ixa gehi bost. Baino aurreko bi limiteak esaten digute. Hau atera zaigu plus infinito, hau atera zaigu minus infinito, horrek esan nahi du limite hau ez duela existitzen.